5:14 hauxe irudia UBaren barrutik bertatik. Txaloka eta independentzia oihuen artean eratu dute. Milaka pertsona, adin eta jatorri ezberdinetakoak. Tenemos 80 y pico de años, ya no podemos estar de pie. Pero sí, veníamos a venir. El corazón está allí. Que no falte el selfie, ¿no? Bueno, queremos manifestar que nosotros queremos una Cataluña libre. Tiene 5 meses, es histórico, eso teníamos que estar. Britaniarra oporretan harrapatu du Diadak, Kataluniak independentzia nahi duela kontatu diote, berak babestu egiten duela diosku. Yeah, I'm taking part in it. Esteladak non nahi baita aurpegietan ere. Milaka esteladen artean ikurrinentzako tokia ere badago, 60. tramoa da hau gaurko mobilizazioan parte hartu duten euskaldun gehienak puntu honetan kokatu dira. Babesa eman nahi diolakoz, Kataluniaik bera eskubide osoa daugelakoz, bere subiranotasunaren alde egiteko. Badirudi, azkenean beraiek katalanak direla gure bidea edo jarraitu behar dugun eredua. Gure esku dagoren ordezkaritza bat ere bertan izan da. Eredu bat bada, gizartiak zenolako konbentzimendua daukan erabakiko duela eta ikusteak izugarria. EH Bilduko ordezkaritza UBaren puntan egonda. Askatasuna atzpuntetan daukaten sensazio hori ikustea oso atsegina da, ez? Eta baita ere ez dut izkutatuko, inbiri pixka batez ere ikusten ari gara hori guztia. San Quirze del Vallès, kotxez Bartzelonatik ordu erdira dagoen herri txiki batetik etorri dira. 16 autobusetan 900 lagun. Tartean Jak. Frantziako Tolosan jaioa nazionalitate espainola lortu du azaroaren 9ko galdeketan parte hartu ahal izateko. Para luego beneficiar de la nacionalidad catalana, claro. 15 minutu falta dira UB erraldoia gauzatzeko eta nerbioak pilpilean daude. Batzuk irratira pegatuta, ekimena nola gauzatzen ari den jakiteko. Eta besteak datorren ari buruz berbetan. No val que un constitucional o el Parlament d'Espanya digui que som anticonstitucionals, no val. Bai ala bai, bozkatzeko eskubidea dutela eta bozkatu nahi dutela ozen esan dute. Lekuan jarri eta 17:14 heldu da ordua. Si el govern espanyol no entén el missatge d'avui, no sé quan l'entendrà, potser mai. 3. urtez etorri da Jak erabakitzeko eskubidea aldarrikatzera. Datorren urteko diada aldarrikapenik gabekoa izatea espero du.